Eta Adrian Zelaia, ekonomia kontu nabarmenak ez ditugu aipatu kontzertua, eta alakoak ezakizuek zerbaitetan azpimarra egin nahi diozuen Adrian Zelaiari, Joseba? Bai, niri atentzia mandi pixkat esan duen bezala, badirudi helmugan gaudela, ez? Esan du, hau da, daukagun nolabait federalismo asimetriko moduko hau, eta ez dirudi horra aldekaiktarik aurreikusten duenik, ez? Baina aldi berean aitortu du PP gatazkan bizi dela, gatazkak dituela beti aldi guztietan, eta hor begibistakoa iruditzen zait berzentralizazioaren arrisku hori, ez? Ez dirudi berak hori posible ikusten duenik, eta pixka zigorrek dioen nork egiten duen epaile lana, ez da? Nolabait sekula banatzen ez diren, baina gaizki konpontzen diren bikotek egin duen konparazio horretan, nola bermatzen da berzentralizaziorik ez egotea. Hori da, nik uste dut hor falta izan zaidan galdera erantzuna. Baina niretzat deigarriena izan da, hain zuzen federalismoaren inguruan egin dituen komentarioak. Aldeatetik, askotan gure artean bebai komentatu dugu, esoen ohikoa dan lelo hori, federalismoa, baina hori zer da, konkretu. Eta, berak onartu dau federalismoa da gutxi gora bera, orain dagoena, antzeko zeo zer izango litzakena, eta gainera, espresoki esan dago, guretzat kaltegarria izango litzakena. Hori onarpen oso interesgarri bada. Nik uste dut, gero eskubide historikoak aipatu ditu, nik uste dut horrek kokatzen gaituela beste kontestu konzeptual batean. Ziur aski, Euskal Herrian inguruan egin behar danak ez dira balio irten bide orokorrak. Ezin da esan, ziur aski Kataluniarekin antzeko zeo gertatzen da, Katalunia edo Euskal Herriaren arazoak bideratzeko, Espainian ez daki ze sistema jarriko dugula martxan. Horrek ez du funtzionatzen. Kontua da, berak eskubide historikoak aipatu ditu, kontua da, konkretuki Kataluniaren kasuan eta konkretuki Euskal Herriarekin zer egin behar da, hori da, hor dago koska. Atentziokia eta Errusiaren artekoa daukagu, Obama eta Holanden artekoa, eta begira, hau guztia usteko Adrian Zelaiari begiratuko diot, eta berak egun hauetan askotan esan didana mahai gainean utziko diot, Euskal Komunikabideek dugun begirada atlantista horren inguruan aritu dadin. Bai, guk egin ditugu azterketa batzuk horren inguruan, eta pentsatu nahiko deigarria dela azken urte hauetan hemen gertatzen ari dena. Deigarria da, hain zuzen, Euskal Herria tradizionalki, ez halako bat ere, atlantista, izen bat erabiltzeko. Eta otan buruzko erreferenduan be, alderdi politikoa jarrera bat edo beste bat hartuta, baina biztan lehengoan oroar, alderdi guztietan oso otanen aurkakoa zen. Hori ikusi izan bebai referenduan bertan. Horrezatik hain zuzen oso deigarria da, ez horren beste kalean, baina batez bege komunikabideetan, orain edo azken urteetan, dagoen aho batezkotasuna, batez be, otanetik edo mendebaleko iturri ofizialetik dagoen arabera, dagoen izkera aho batezkoa. Hau batezko izkera, teorian eskerrekoak, teorian eskumakoak diren komunikabideetan, gauza bardina. Oso deigarria da, batez be, orain gagozen kontestuan oso diferentea dalako. Orduan, otanen referenduaren denporan, otanek baseukan justifikazio ideologiko bat, zan, demokraziaren defentsa. Sobiet Batasuna jausten da, demokraziaren defentsaren konzeptori desagertzen da, otanek jarraitzen dau. Zergatik jarraitzen da, guk osarri dukogu, dala interes oligarkikoak, Wall Street interes oligarkikoak defenditzeko. Baina horren jarraitzen da, orduan orduko justifikazio ideologikoa desagertzen da, eta hala ere, hildo ideologiko batzuk edo batzuk, gero eta gehiago, iturri bardinetik jaso, eta munduan zehar gertatzen ari denei buruzko interpretazioak oso okerrak direna, eta benetako errealitatik oso urrun daudenak, baina berzio bakar bat sustatzen ari da arrazoi batzuk edo beste batzuk izan da. Ez da bakarrik hemen gertatzen, neurri batean Europako herrialde ezberdinetan gertatu den kontua da. Batez be, gaulismo jauzi izanetik, ordura arte bat zegoen, Alemanian, Frantzian eta nolabiteko iritzi ezberdinak, arlo ofizialean, baina hori ordutik aurrera, nahiko bakar bat edatu da. Nik uste hori oso arriskutsua dela, batez be, orain gertatzen ari denagatik, baina orduan igual
posizio bat edo beste bat hartzeko arrazoiak izan pues, bueno, ez dakit, herrialde batzukin edo beste batzukin elkartasunezko arrazoiak, horrein askoz importanteko da. Askoz importanteko da, ze Europaren etorkizuna dago jokoan, eta gure etorkizuna beban. Europako herrialdeak dabilz posizioa hartzen modu baten edo bestean, aldaben neurrian, ahal izan ezkero, enfrentamento zuzenar, Wall Streetekiko enfrentamento zuzena alboratuz, baina denak dabiz euren buruan reposizionatzen, eta euren egiturak eta euren kokapen ideologikoak horren aurrean berkokatzen, ez da? Gura oso herrialde emergenteak edo BRICS delakoak eta Wall Streeten artean dagoen borroka estrategika horren aurrean, ez da? Behintzat informazio egokia eukitzea kontestu horretan oso importantea da, eta ez dako. Zer egiten? Bai, erabat adoz, eta horrei erantzuko nioke Amerika Latinari, eta niri tokatzen zaidan partean, dauen diskurtsoa ere oso kolore bakarrekoa da norabide zehatz batean. Baita lotuta, ikuspegi atlantiar horrekin, edo estatu batuen inguruko bertze ikuspegi horrekin. Eta hori Euskal Hedabideetan ere oso nabaria da. Ez dut uste Euskal Hedabideen arazoa denik. Ez, hemen ere. Gehu gauz handekon gauz Europa, da gainera mendebaldean. Eta gara, Europako mendebaldeko ataria nola gaita, ez da? Da, gero, geure aldamenen, geure kontestuan, dakogun ikuspidea, ez da, eskerrak egongo genizkioke geure komunikabide baldin eta Espainia osoan saltzen dena kanpo zer saltzeko aukerarik balukete, baina ez dokate. Eta hemen gauzen lekuan. Nik badakit, igual Amerikari buruz dagoen irizpidea justiz kontrako izango da, baina Ameriketan Europari buruz dagoen irizpidea bebai hainbat aberritan izango da bebai nahiko kolore bakarrekoa, ez da? Eta ekialde urruneko leku askotan geuri buruz dauzkaten irizpideak bebai izango dira kolore alde bakarrekoa, baina gagozan lekuan egon da gatza da beste ikuspuntu bat egotea. Ez gago zelako Europako beste puntan, gauzelako justu puntu hontan. Enaguadoz. Nik ere bai hori ikusten eta hau baitekotasuna existitzen da, baina ez bakarrik, baina ez dut uste danik Europa eta mendebaldeko gauza bat, gauza mundial bat dala esan like, eta badago gauzak ikusteko beste modu bat. Gainera, badaudeak erratzen dena da izaten direla, medio oso txikiak, oso alternatiboak, oso jende gutxi irakurtzen duenak, eta bar, baina badago nun bilatu beste modu bateko informazioa ere. Eta informazioa ere ona da eta erreala da, gertatzen dena da, ez daukala oihartzuna, hori da, eta mezu bakarraren oihartzuna eta heltzeko kapazitatea. Nik uste dut oso momentu kritikoan gagozala, ikuspegi horretatik, hain zuzen. Nik uste dut gertatu dela gauza bat klabea ikuspegi horretatik. Izan dela Errusiaren interbentzioa Sirian. Horren ondorioz gauza asko jartzen ari diren mahai gainean. Hori zagen gendu justo gertatu zen momentuan, eta orain hasi gara ikusten, Jesus egiguren bera aipatu dau, Saudi Arabiaren konplizidadea. Putinen gaur aipatu dau, Turkiaren konplizidadea Estado Islamiko. Hau da, gauza jakinda zala, hainbeste arloetan, inteligentzia zerbitzuetan, armadetan gobernu asko badakite hori hor dagola, baina komunikabideek ez da bezer esaten, komunikabide ofizialek ez da bezer esaten, orain hasi dira ateratzen. Ze, klar, azkenean, gauza jakinda zen, Estado Islamiko ez dala Estado Islamiko. Estado Islamikoa eta Al-Qaeda gauza bere izan ziren, hainbeste lekuetan esan da, Al-Qaeda ziak sortu zuela, Amerikako militarrek onartu dabe Estado Islamikoen behin eta berriz, Estado Islamikoen atzetik euren aliatuak zeudela, zein aliatu? Arabia Saudi, Katar eta Turkia batez be. Justo euren aliatuak, inoiz erasotuak izan ez direnak, eta oro har mendebaldeko, edo gurasue, OTAN, edo Wall Streeten estrategia orokor baten atzian mugitu direnak. Claro, orain hori horrelako gauzak ulertu barik, jendea posizionatzea, gizarte posizionatzea, gure eragileak posizionatzea, lider politikoak posizioa ezinezkoa da. Orduan oso importantea da, eta nik uste dut igual aukera historiko baten aurrean gagoz gai horietaz lasai eta argi eta garbi berbaiten hasteko. Basi, gaurkotik abiatuta, Putinek esan duenean honeko entzun larria izango duela
Turkiaren eraso horren aurrean, adibidez hortik, ari horri tiraka, Adrian? Bai egia da, komplikatzen dela, ez? Hor urbelketa bat ari zen gertatzen, Hollande eta Putinen artean, eta bitarte honetan gertatzen da hegazkinarena, zartu edo ez zartu espazio aerioan, NATOren bilera, ezoiko bilera, Turkia deituta, eta gainera arrazoi ematen diete, ez? Berala, horrek zailtzen du bilatzen ari zen aliantza zabal hori. Zenbat denbora zailduko duen, hori ja ez dakit, zaila da aurre ikustea, ez? Hemen momentu batetik bertzera gerta daitezke gauzak, posizioak mugitzen dituztenak. Baina zailtzen duela argi eta garbi, eta agerian uzten du gauza bat nahiko jakina zena, hori, zuk erraten zenon bezala, Turkiaren jarreraren inguruan, ez? Bai, nik uste dut Errusiaren interbentzioaren ondoren gauzak argituz jongo direla, eta onerako edo txarrerako. Frantziarekin gertatzen ari dena. Bueno, orain, Estatu Islamiko irasutuko dugu, nola irasutuko dugu? Teorian egon dira kolizio baten, urte terdiz, Estatu Islamikoa bombardatzen. Urte terdiz ez da ez ere egin. Errusiak egin dago aste betean, eurek urte terdian baino gehiago. Zergatik? Errusia benetako helburua dalako Al-Qaeda eta Estatu Islamiko erasotzea, eta hauen helburua esan hori. Zan irudi helburu bat, baina jakinda benetan aliatu estrategikoa zirela. Orduan, Parisen egoera aldaketa zein da? Orain benetan zer egin nahi badugu Errusiarekin elkartu behar gara. Eta horren arabera hasi dira posizioak hartzen. Turkiarekin zerretatzen gauza bera. Guztiz minduta dagoz, zergatik, euren aliatu estrategikoa dana, Estatu Islamikoa erasotzen ari direlako, eta orduan aitzakiak bilatzen ari dira, nolabait, Errusia provokatzeko. Nahi dabe, nolabait, gatazka hori horretan ez gertatzea, baizik eta alden neurrian gehiago zabaltzea, argi eta garbi. Wall Streeteko, hori komentatu dugu nahiz bait, Wall Streeteko sektore batzuk, gerra mundial baten atzetik doiaz, hain zutzen, arrazoi ekonomikoengatik eta arrazoi estrategikoengatik, eren boterea zalantzetan ikusten dabelako. Eta ikusten den, pensatzen dabe, eurentzat irtenbide bakarra dela, horrelako nazioarteko gatazka bat provokatzea dela. Eta horren hildera ez da, baina esaten dutenean, Hollandek esan du gainera, gerran gaude. Gerra, baina igual ez dakit gerran gauden edo ez gauden, baina gero Estatu Islamiarraren kontra, Estatu Islamiarrari gerra itearen horren alde edo kontra, batzuk esaten dute, umekeri bat pensatzea bakearekin, edo interbentzio militarrik gabe zerbait egin daitekenik, eta barret orduan bombardeatzea eta ekintza militarrak derrigorrezkoak dira, zerak Jerusaleko berenek ere esan du, egin behar da, derrigorrez, eta neurri hori hartu behar da, guain ez da ezer lortuko. Estatu Islamiarraren kontra egin behar da, hori buruz egin behar dugu, eta orduan nik nire burua esaten dut, noski, Estatu Islamiarrak daukan jokaera txarra da, orduan bere kontra egin behar da, kontra egin behar da. Zuntxitu egin behar da, akabatu egin behar da, baina nola egiten da hori, eta zeren truke. Zeren truke ez dakit, baina nola egiten da hori. Ara junda bombardeatzen, nik uste dut Estatu Islamiarrarekin bukatzea edo hori erditik entzea izan daitekeela helburu igual, onartuko gendukena. Baina nola egiten da hori? Problema zuzen da, Estatu Islamiarrarekin bukatzen ari direla. Hori da, esaten ez dana. Errusiaren interbentzioaren ostean, eta Errusia, Siria, Iran eta Iraken artean egin daben aliantza horrekin, hasi dira apurka-apurka, aurreratzen, Al-Qaeda eta Islamikoaren aurka, eta argi dago, hemendik hilabete batzuetan, Sirian eta Iraken akabatuko da bezala eurekin, ziur. Eta hain zuzen, horrezaktik hori darazua. Ez hori da nik esatea, zeren truke, beste monstro bat sortuko da? Ez zeren truke. Kontua da, horrei aurre egiteko, zer gertatzen da? Estatu Islamikoaren sustatzaileen beldurra, Arabia Saudi, Turkia, Katar, guztiz urduri dagoz, Wall Streeten sektore batzuk bebai, eta hasi dira, aitzakiak bilatzen, gatazka berpisteko. Baina kontua ez da, askotan izaten duen moduan, musulmana radikalizatuko dira, ez da erlijioa, hori da denodakigu aitzakia direla. Atzean dagoz botere konkretu batzuk, hegemoniaren atzetik doia zala, eta Estatu Islamiko, Al-Qaeda bezala, tresnak dire.
Ez jarraitzen zuen Euskadi Irratiak bauzka olako tertulia batzuk atzerrian bizi diren euskaldunekin. Eta orain gutxi bazegoen bat, Errusian hilabete edo urtebete edo eman duen eska bat. Eta, astero ateratzen zizkiote pixkat, hemengo gaiak eta hango berri eta barrez. Eta orain ja agur esatera ziugan, beste herrialderen batea da joalako eta esaten zuen. Denbora ondoren ohartu naiz, Errusiak egiten duena, beti gaizki egiten du. Osea, zuen begitara, ez? Esaten nola ere esateko, beti hemendik begiratzen zaiola Errusiari, ezkerrera egin edo eskubira egin, beti mesfidantzaz edo beti, akaso izango da, gerra hotzaren ondar bat edo, ez da, baina nik uste dut badagoela, bai, masa komunikabideetan, eta esango nuke gizarteetan ere oroar, 10-tik 7-8 nahiko ulerbera dira, estatu batuekin, eta 10-tik 3, akaso ez horren beste ez, eta parametro horien barruan, nahiko badago korronte nagusi bat edo ez, eta Errusiak oraindik ere pizten du horrelako. Baina ez dut uste betidanik izan dan hori, ez? Oin 2 urte, nik uste dut gai alertu zala oin bi urte, Siria erasotzen alegindu zirenean, eta kontra jarri ziren Txina eta Rusia argita garbi, Seguritate Kontseiluan alde batetik, eta Estatu Batuetako militarrak bai, kontra egin zioten Obamari, hori zintzalekin, kontua da, prozesua geratu zela, bertan, eta orduan hasi ziren, orain jo behar dugu Txinaren aurka eta Rusiaren aurka, eta ordutik hasi dira bombardak eta arrazoi bategatik edo bestegatik Errusiari egurra moten, eta baita Txinaeri beste zentzu baten. Txina bakarrik egiten dio kalte berugurari. Txinaren kasuan, neure beren buruja propia dukate, eta ia nora lehertarazten duten, edo lehertu ezinik zelan puzten duten. Nik, asunto guztienetan, nik uste dut, hau egoera nekez gertatuko zala dinot, Estatu Islamiarrarekin, bera eukidoan askundean, nekez gertatuko zala baldin eta petrolea, 80 eurotan balego, Estatu Batuak petrolea erosi beharko balu beren bizimodua mantentzeko, eta mundu mailan erregai guztien presioekin gertatu dena, gertatu izan ez balitz. Estatu Batuek frackinga dela eta ez dela, ez gara zeko frackinga hiru, frackinga dela eta ez dela, eureia kanpora ez daude begiraten. Orain dela 15 urte, dolar garesti bat ez zion komeni Estatu Batuari, orain bai. Eta noriz dio komeni erregaiak horren bajo egotea, erregaiak kanpoan saltzen dituzten nazioei. Eta hor bai sartzen da Errusia, eta hor bai sartzen da Arabia, eta hor bai sartzen da horren beste, batez be, garatzen dauzen herri asko, garatzen dauzen herri gehienen ekonomia hortan oinarritzen bai da. Eta hau guztia, nik ez dakit Wall Streetan edo ez dan, baina mundu mailan dagoen egoera ekonomiko horrek mesede gehiago egiten diola Estatu Batuari argi eta garbi, eta Rusiarri asko komuniko litzaiokeela zehoz gertatzea, eta 70. hamarkada hasieran egon zen petrolearen krisiaren zelako zehoz gertatzea, komunik izango ditzaila bere ekonomia azken batean kanpora erregaiak saltzen oinarritzen dagoelako hein handi baten, eta erregaien presioak eta lehengai guztien presio hain baju egonik eta dolarra hain garesti egonik, dolarretan ez dauzen beste ekonomia guztietan geuri izan ezik ez da jolako meni, geu oso pozik gauz, geure euroa guztot gaur 1,06 zegoela kotizazioa ezta, eta geure esportazioari laguntzen diola, eta geuri bai, baina kanpokei, beraz, dinizunean irizpide atlantiarra edo atlantiarra, ez geure ekonomia dena, eurotan bizi gara, esportatzen duen aberri bat gara, da gainera, geu ikusten dugu Estatu Batuekin bat, geure ekonomiaren onurarako dalako, edo esan litzatelako dagoen egoera. Errusian bakiko zen, eta ikusiko bagenu, petrolea 40 eurotan, da esportatzeko arazolarria batez be, produzitzea ezagulako komeni, seguruen beste ikuspuntu ekiko nukela, beraz, manota hasierako argudiora, gauz, Europako mendebaldeko atarian. Eta gure gizartea eta ekonomia da, dana. Hori, baina gure lotura ekonomikoak Europarekin dago, batez be, ez horren beste Estatu Batuekin. Eta Europari asko komenizaio dolarra oso garesti egotea, eta erregaiak horren bajo egotea. Baina, Europa, kontestu geopolitiko honetan, Europa biktima bat izaten ari da, gehien bat. Hau da, Ukrainaren krisia lehertarazten danean, helburu funtsezko bat da Alemania eta Rusiaren arteko harreman ekonomikoak apurtzea. Edo zeharkako onura duna. Dinot, Europa ez dauka botzik, baina onura ateratzen dau
gauza guztienetan. Europari gertatzen jakona da, Ametik eta urtarrilera, bueno, horrek Josuak askoz bebeto azaldu dezake, geure inflazio eta da bestia beti neurtzen dugu aurreko 12 hilabetekin konparatuz. Beraz, petrolen jaitsiera guztia probakatu dago, inflazio ez eukitzea. Eta gu ikusten dugu ekonomia horren posik interesain baju, inflazio ez dago, baina ez urtarriletik aurrera, ja interanola neurtzen azten dira garenean, inflazio eukiko dugu. Batez be Alemaniak eukiko dago, eta Alemaniak inflazio dekon momentuan, hortxe momentuan interesak ego di. Eurek direz azkenean, Europako ekonomiaren jabe, eta historikoki, ez dakit, esan dezan, herri bakoitza beren historiaren zauritatik odol egiten dagoela, eta Alemaniaren historiaren zauriak beti egon dira inflazioarekin bat. Eta uste duzu, variable geopolitiko horiek mugitzen direla horren variable ekonomiko, epelaburreko variable ekonomiko... Europaren kasuan, Europak ez dakola botxi, baina Europako onura ateratzen dagoela egoera guzti honetan. Bere divisa asko merkatu delako Europa dolarrekin konparatuz, esportazioak asko bultzatu egin direlako, eta lortu dugulako interes oso bajuen garai baten inflazio izakitzea. Urtarrilera bitarte, urtarriletik aurrera ikusiko du. Egia izanik ere petrolioaren merkeak eragin handia daukala, bat Euskal Ekonomian eta Espainiakoan ere bai. Iruditzen zait, petrolioaren mugimendu handi horiek ni esan ez naiz kapaz sentitzen ia pentsatzeko nola iritsi den horrelako jaitsiera batera. Agortzen ari den gauza batek garestitzera jo behar lukela, horraino iristen naiz, baina batean prezio erdira jaisten denean hainbeste denboraz konsumoa nabarmen gutxitu gabe, zan behar du, hori jende asko ari dela petrolio berria pumpatzen, ez dauka beste azalpenik, ez? Baina kontua da, honekin batera, Europaren egoera ekonomikoa ez dela oso ona, egia da faktorea balde dauka, baina hala ere, bere egoera ekonomikoa nola halakoa da, ez hor ditugu Greziako kontua eta bat, baina hortaz gain, iruditzen zait, politikoki nabarmendu zaizkiola ahuldade batzuk, eta hori dago Turkiaren kasuan, eta errefuxiatuekin gertatzen ari den horretan guztian, akaso azkundea izango da egundik bat kakotx bost, baina gaur egun Europak ideia bezala batasun eta zer klotzen dituen herrialde horiek euroaz aparte, geroz eta zalantza handia ditu, nik nagusiki erabat iruditzen zait Europa dagoela nolabait bere txarrenean, ez dakit nola iritsi garen puntu honetan, garai batean izan zezakeen horrelako ideal zera bat, edo Eurenek la Marseillasarekin goratzen zuen giro hori, akaso batuko gaitu kanpoko eraso batek, hori beste hainbat tokitan gertatzen da, baina bestela zer da Europa gaur egun, ez? Baina kaso politikoki, ekonomikoki, zalantzarik ez dago Europa onerantz doiela, ekonomikoki. Kontsuma badau Europan, askunde badau, Europa guztian, Espainia izan ezik, koste laborok igo dire, Espainian ez, lan reformateteko gobernua delakoa, baina Europa mailan egoera ez da geuk etzean dekoguna. Nire argudia da, Europak hemen politikoki ez daukalako inolako pisurik, da herri bakoitza bere politika egingo dau, Frantzia berana, Alemania berana, eta nabarmena da, Erresuma Batua berana egin dauela, eta alba dau bakarrik, bai. Hori bai ondo ezagutzen dutela, Europa oso erun ikusten da. Da, asunto da, Europaren ekonomiarentzako, edo gitzien eskrisialderen urtererako emondan egoera, Europatzat ona dela. Eta horregatik ikusten dugu agian, geure ikuspidea hori dela, ezta? Geho azpien finean ez garelako lehen gaien produktorea, ez dugulako saltzen ez gaza, ez petrolea eta Rusiakoa. Maite Miren eta Adrian? Josebaren aritik ekonomikoki oso ona izanen da egoera ataka Europarentzat, hala onartzen badugu, ez naiz gai sartzeko horren bertzeko xetasun ekonomikotan, baina politikoki eta sozialki askatasunen aldetik, Europaren ideiaren aldetik, nik uste dut porrot baten aurrean gaudela, eta egoera baten aurrean ez dakitzea atera bide izanen den, eta ze epetan. Ze azkenean, nahi edo ez nahi, gibeletik interes ekonomiko handiak egon ala ez, zein da errealitatea bizitzen dena. Bereziki nik eskatzen abana da, askatasunen murrizketa segurtasunaren izenean. Horri, ze denboratan buelta emanen zaio? Buelta emanen diogu? Eta nola, ze preziotan? Ez da, nire ustez, bakarrik kontu ekonomikoa. Hori izan daiteke, maila zabal batean ikustekoa, baina eguneroko gure bizitzan, zer?
Bai, nik ere bai, karo, nik gai ekonomikotan sartzek ere ez daukat, baina nik bai ikusten duena, eta zuk pixka bat esan dezun hori ez da azpimarratuta, esan dezu, iguale gatazka honek ekar dezakela politikoki batasunen bat edo helburu amankomun bat Europarentzat eta barreta orduan. Nolabait, nik badakit, susmatzen dut, gerra honen atzean daola, hori kokatzea, ia nork hartzen duen boterea, eta nork botere kontu bat agola, eta diru kontu bat agola, botere kontu bat agola. Baina hortaz aparte, nola erabiliko duten gure agintariek gerra, batasun politikori lortzearren eta bere aldekotasun hiritarren bere helburuen ganako adostasuna lortzearren. Horrek eskatzen hau. Eta zuk esaten zendun bezala, horrek gainera ekarriko dituen murrizketak hainbeste gauzatan. Beira, Europa ondo da bilen edo ez, batasun bat bezala aztertuko bagenu, datuak bateratuko bagenitu, kaso datuak ez dira intxarrak ez, baina Europaren barruan ikusten badugu Grezia dagoela, ikusten badugu Portugal dagoela, Italia dagoela, Frantzia bera ere, erdi errenka da bilela, egia izanik, horri deitzen baizkigu Alemaniako datuak eta itxuratu daitekela guztia, nik esango nuke ezberdintasunen aldetik, esan batasun edo koordinazio fiskal edo olako elkartasun funtsa handiago baterantz edo inorke esperantzarik balu hor pausuak emateko, nik sekulago baino ezkorrago ikusten dut kontua ez. Egia izanik ere, datu bateratuak ekonomikoak akaso ez direla hain txarrak, baina oso orokorretik begiratzen dugunean. Gero, benetan, noiz ikusi dugu hainbat herrialdetan Alemaniako bandera erretzen ari direla, ez? Esan dut horrek giro bat islatzen du eta haserre bat, eta iruditzen zait, Europak zer pentsa asko dukala. Baina datu ekonomiko orokorretan behin gauza bada askotan esatetan guna. Hilabete batetik bestera zela mugitzen dira gauzak, edo aurten hasi dan edo ez dan hasi, baina oro har, beti izaten duguna. Datu bat bilatu behar bada horretarako interestasak dire. Eta interestasak zeroan dagoz, eta hainbeste urteetan zeozertarako, zeozergatik da egoera ekonomiko larrian gagozalako, oso larrian. Eta dana dagozalak eskatuta egoera edozen momentuan horrelako neurriak ez badira hartzen lertu leikena. Batez be, sorpetze mailan bere horretan diragolako, sorpetze publiko eta pribatuan, eta merkatu finanzieroen dagoen arriskuagatik. Hori oroar, baina eske bestaletik nik enuk lotuko egoera ekonomikoa eta arlo geopolitikoan gertatzen ari da. Arlo geopolitikoan gertatzen ari da EPE-luzeko estrategia bat, 80etan hasi izana, Wall Street edo estatu batuetan edo nahi dizu moduan bultzatuta, Europan nolabait, gerota menpeko jarrera argiago bat hartuta, eta askotan, Europaren arazoa da, behin eta berriz hartzen ari dela bere interesen aurkako neurriak. Eta hor dago, Ukrainekin gertatu dana, Alemania eta paraleldeko industriaren estrategiak zapuztuta, industria horretuaren estrategia horiek oso lotuta zeuden herrialde emergentekin eta Errusiarekin, eta estrategia horik zapuzten ari dira hain zuzen, Wall Streeten interesengatik, tip asuntoarekin gertatzen ari dana, ez dago inolako interes ekonomikorik Europan, baina gure politikak ez dira ausartzen esaten ezetz, eta hor dagoiz, jarraitzen ez dakigu azkenean onartuko denala ez, baina ez dira ausartzen ezetz esateko hegemonia politiko horreri. Nik balgoz interes ekonomiko batzu jakina eta importantiak dira, baina azkenean honen atzean dagona da hegemonia politikoa, mundu mailako hegemonia politikoa. Zigor, eta gai izaldatzen hasiko gara, Azken puntua. Gai guztiontan niri gehien arduratzen dagoena da, gehu barne gauzkan estatu honek zein posturatu gaban. Hemen gauz, Europa, Alemania eta Rusia, daragoi, hauteskundeak diz, ametik hilabete batera. Eta ametik hilabete batera, Espainiak zer egingo da. Orain arte Espainia bai izan dela jihadismoa, Europan baian, jihadismoa suediarrek edo Espainiarrek berdin ikustea gatza da. Espainia dagoen lekuan dagolako eta Suedia dagoen lekuan dagolako. Baina zein izango da Espainiaren erantzuna?
gerra batera joango dire, jakinda gerra batek hauteskunde bat eta gainera atentatu batzuek hauteskunde batzuk zitzaiola Aznarren denboratan peperi, edo egongo dire, isilik hauteskundeen biharramonera arte, orduan, honi buruz isilik, bankuen konzentrazioari buruz isilik, danari buruz isilik, eta hauteskunde garaian egonik Espainian ze proposatuko dago estatuko gobernuak? Hori da, niri gehien kaskatzen nagoen, azken finean Rusia dago, Errusia, baina gauz handekoen. Bueno, azkena, Maliren inguruan proposatu zuena eta gero desproposatu zuena, ez da izan oso... Bai, baina nik uste dut kontutan hartu behar dugula oso momentu aldakorrean gauzala, ez da. Eta pentsatzea estatua edo gobernu konkretuak hemendik aurrera jokatuko dela, orain arte egindabenaren bera asko esatea dela, ez da. Pariseko atentatuak dela eta denok egon gara pentsatzen, bueno, Frantziak zeo zer ingo dau, baina ez dugu jakin konkretuki zer. Edo erabiliko dabe hori aitzaki moduan estrategia atlantista beste pauso bat emateko ekialdi hurbilean, hala, egin daben moduan Errusiarekin elkartu estrategia serio baten atzetik Estado Islamikoari eta Al-Qaidari horre egiteko. Bueno, gauzak aldatzen ari dira oso bizkor, eta Europako gobernu asko dabiz aldatzeko gogoa handiarekin, ez da? Aitzakien bila eta, orduan, ikusiko dugu. Oso momentu berezian gauzalako mundu maila. Jarraituko dugu azpimarran, jarriko diogu begia astero eta arratsaldero, beraz, zalantzarik ez izan, erabatera edo bestera Atlantistegi edo beste saiakerak eginaz, Adrián Zelaia, saiatuko garela. Amerikara joan behar dugu, Argentinara hain zuzen ere, kirchnerismoaren 12 urteko aroari amaiera eman duten hauteskundeak ezagutu ditugulako, eta zuri tokatzen zaizu Maite Iturre lehenengo balorazioa egitea honen inguruan. Lehen aipatzen nuen hori, Davidek zer islatu duten, eta hilarran ezagutzen duzunean pixkat nolako pertsonaiak dauden tartean harritzekoa da. Nahiko surrealista da, aurkeztea Macri aldaketa, nola erran, produkzio eta pobreziarekin amaituko duen aldaketaren ikur bezala, bera neoliberalismoaren garai gogorrenean, 80. hamarkadan, Argentinan egon denean oso involukratuta privatizazio prozesuetan, aipatu gabe bere fortuna pertsonala, zendikoa, nondik zetorren, diktadura garaiko konfiskazioetatik, eta, erran dut, zaila egiten da jarraitzea horko egoera, hemen islatu denarekin, baita, igual, alternatiboagoak izaten diren euskal komunikabideetan ere. Ikusi duzue. Gaur euskal komunikabideak begian hartuta duzku. Bai. Ikusi duzue oso emaitzeztua izan da, zalantzari gabe hor peronismoaren baitan izandako zatiketak izan du eragina. Eta gehien bat, Buenos Aireseko probintzian, Buenos Aireseko probintzia berez peronismoaren bastiona da, biztanlegoaren 140 inguru daka, eta ziolik ez zuen lortu behar zuen aldea lortzea probintzia horretan. Eta, ikusiko dugu, baina, desde luego, ja gizon hau hasi da aipatzen kontu batzuk nahiko kezkagarriak direnak Latinoamerikako ikuspegi batetik, ez? Bereziki integrazio prozesuei dagokienez. Gainera gaizki aipatu ere, lehenengo gauzatuako bat, izan da erratea, Mercosurren eskatuko zuela Venezuelaren suspensioa edo, bertan bera ustea bere bazkidetza, klausula demokratikoa dela eta, baina badirudi ez dela enteratu, klausula demokratiko hori, protokolo batean existitzen dena, bakarrik aplikagarria dela estatu kolpeko kasuetan. Gauza asko bota izan dituena eta botatzen dituena eta suposatzen da egin behar dituenak, ez daukate ez hankarik, ez bururik. Ez dira egingarriak. Ez dira egingarriak. Eta zalantzari gabe, kirchnerismoak izan ditu ere akats asko, baina nik azpimarratuko nuke nola hartu zuten Argentina, kirchnetarrak. Korralito eta krisi karagarri horren ostean, bakarrik 23% babesarekin hartu zuten herrialdea zegoen erabat geldituta maila ekonomikoan, goratuko duzue, zenbat pertsona kanpora joaten, eta bertze maila askotan ondoratzen. Eta,
zailtasunekin, gabeziekin, zalantzari gabe, baina joan da hobetzen. Eta hori ez du bakarrik gobernuak bere propagandan ezan. PNUD, Nazio Batuen Garapenerako agentziak ere jaztatu du nola urtez urte hobetzen joan da. Noski, Latinoamerikoa da. Latinoamerikan oraindik badaude ezberdintasun sozialak ikaragarrizkoak, baina hobekuntza izan da. Eta bertze kontu bat nire ustez oso garrantzitsua izan dena Argentinan denbora honetan, izan da diktadura garaiko krimen guztien jasarpena, epaiketak, egin den aitortza lana, giza eskubideen alorrean egin den lan guztia. Eta hori etzen egina. Ordura arte. Eta uste duzu... Eta ni beldur naiz, Etapa berrian etengo dela. Beldur naiz, maski da ikustea, biharamunean, astelenean, bertan, La Nación egunkariak, egunkari kontserbakorrak, atera zuen editoriala, nolabait, defendatzen atzera botatzea edo, bertan bera ustea, momentu honetan oraindik abian dire epaiketa Egun gutxi lehenago 118. Desagertutako bilobaren berri ere izan dugu. Martin deitzen, familiak Martin deitzen zuena berak beste izen bati erantzun dio urte hauetan guztietan, eta bere historia ezagututa hunkigarria egin zitzaidan, eta batez ere 350 gutxienez falta direla azpimarratzeko beharra. Hori da, seme-alaben gaian bereziki, hor egin zen apustu handia, apustu ekonomikoa ere bai, datu baziak sortzeko, datuak gurutzatzeko, eta erranot egon da, estatu politika bat, saiatzeko alden neurrian, justizia eta erreparazioa bueltatzen herrialdeari. Eta ez dakit, ikusiko dugu ze gertatzen den. Dena den ez du egoera errasi izanen, Senatua eta Kongresoa ez ditu alde. Orduan ikusiko. Ikusiko dugu, Joseba? Bai, bat nator, Kirchnerdarraek hartu zuten Argentina, ondoaren ondoan zegoela, eta ordutik hobera egitea, baina saieste zina zen, okerra gora batea... Ez pentsa, Argentina beti erraten da, okerra gora joan daitekela. Kuriosoa da, oraindik ere, lenguan Euskadi Irratian ere entzun nuen, herrialde aberatsa da Argentina, esan zuten, eta ni pentsatu nuen, oraindik ere jarraitzen dugu, garai bateko aberastasun edo... Agroexportador horretan. Ikuspuntu horrekin, eta Kirchnerrak alde eduki dute soiaren, haragiaren, petrolioaren oso aldeko prezio bolada bat, lehen zigorrak aipatzen zuen hori, eta hori nola edo ala baliatu dute, baina oraindik behiratzen baduzu. Estatistika fidagarririk gabeko herrialde bat. Inflazioa bi digitotik gora inork ez daki oso ondo zein. Dolarregarri erabat zabaldu bat herrialdean. Bide propio bat egiteko, olako planik gabe nolabait esateko, eta 106ko langabezia omen, baina pobrezia ikaragarriarekin. Orduan, nik herrialdea aberatsa iruditzen zait, desastre tamalgarri bat dela. Lehen ala zen eta orain, ez dago, orain dela 12 urte bezain gaizki, nik oso gogoan gelditu zitzaidan, zorra ordaintzea eten zutenean, nola txaloka jozuen Kongresuak erabaki hura guztia, baina ordutik izan dituzte, erabateko defaulta, gero default hori partziala zen, hau da, zorraren zati bat horretzen zen, gero selektiboa, honi bai besteari ez, hau da, ez da herrialde normalizatu bat sistema kapitalistan, hori garbi dago, eta ez dakit zein den plana, edo zein den alternatiba, baina iruditzen zait, Argentina urteak pasatuko dira, gu zartzen jarraituko dugu, eta nik ez diot ikusten iparrik, nolabait esateko. Oraintxe bai, Igual ez dut ikusten. datu diferente edo osagarriak bilatu ditugu, egia da urte honak izan direla oro har Ego Amerikan, baina, askundeen nahiko nabaria, izan dela, urte hauetan, kirchnerismoren urtetan, eta Ego Amerikan baino nabarmen handiagoak. Hori oso importantea da. Langabezia jaitsi da urte hauetan 15-tik 7%, zorra jaitsi da, eta hori oso importantea, 16-tik 48%, beraz, margen handia doki orain nahi badabe hurrengoak sorpetzeko. Bat hau sorteko da, Bai, gertatu leik erraz, bai. Eta hazkunde prozesu horretan, prezio fiskala igon da, 20-tik 30% gutxi gora bera, eta hori oso modu nabarmenean igarri da neurri sozialetan. Nik uste dut,
aprobetsatu dela askundea, nolabait neurri sozialak indarrean jartzeko eta sorpetu barik, eta hori berez printzipio nik uste baikor baloratu behar dela. Hemendik aurrera zer gertatuko den, nik ez dakot igual hobeto ezagutu beharko litzake barruko egoera eta barruko alternatibak hori baloratzeko. Niretzat bai deigarriana dena da, eta hori aipatu duzu Maite, hori horroare Hego Amerikan edo egon leiken horren ondoria. Lehen aipatu duguna, mundu osoan gagoz dinamika horretan. Wall Street eta herrialde emergenten arteko burruka horretan, eta kontestu horretan, momentu honetan Hego Amerikan bi herrialde dire klabeak, Argentina eta Brasilen. Eta antzeko dinamikak mugitzen ari ziren, boteretik kentzeko, Wall Streetetik urruntzen ari ziren gobernuak. Argentina jauzi da, aber zer gertatzen da Brasilekin, baina oroar Hego Amerikan jarraitzen ari dinamika egon leke arriskuan mugimendu horiekin. Brasilen iaz izan ziren hauteskundeak, baina dagoen presioa gobernuaren gainean izaten ari da ikaragarrizkoa. Ikaragarrizkoa, ja puntu batean, eskatzen ari den impeachment, hau da, epaiketa politikoa, bere garaian 80. hamarkadan egon zen bezala, presidentia kargutik kentzeko bai. Zeskargarria dan Brasilen jaioa, Argentinan bizia eta Euskalduna izatea. Maite idurre. Aizu, amaitu beharrean gaude. Hausnarketa bana eskatuko dizuet, minutukoa gaur azaroako 25, emakumeen tratu txarren kontrako eguna delako. Egia esan behar dizuet, eta entzungo zen ideaten orain baino lehenago, egun aipamen noiek ez zaizkit gehiegi gustatzen, baina iruditzen zait badela ikusarazi behar den, edo agian gehiegi ikusten dugun eta bestera batera ikusi behar dugun biolentzia honen inguruan hausnarketa egiteko eguna proposa ere, ezta? Eta horregatik gaurko bukatzeko, aste artean hasi baino asteazken honetan bukatu duguna ez hausnarketa txiki hori eskatu nahi nizueke, Maite, erorri hasita. Ni ere ez naiz oso alako egun zale gehien bat ikusten dudalako galtzen dugula batzuetan marko orokorra, eta marko orokorra da berdintasun falta, maila ezberdinetan, maila sozialean, lan munduan, hezkuntza munduan, genero rolen errotze hori, eta orain ere gabonak hurbiltzen direla ikusiko dugu oso nabarmen, jostailu eta kontu guztietan, eta indarkeria askotan, indarkeria fizikoarekin lotzen dela, imaginario kolektiboan, baina bertzelako indarkeria estrukturalak oso presente daude, asko ere presente dago, eta, eta zer ikusia handia daukate, noski, baina errana dute asko ere zabalduago dago, eta ez dakit horren kontzientia garen guztiok hori dagoela, eta hori ere bertze violentzia mota bat dela. Zigor? Bai, bat, ados nau, indarkeria da etxean, eta etxetik kanpo, etxean, edo Sirian, etxean, edo Parisen, ez da? Oso lotxagarri den gauza bat, danontzako izan behar da lotxagarria. Eta ez leku batzutan ez tali, eta beste batzutan ez, bada azkenengo urte hauetan gizarteak beren ikuspuntua aldatu da honi buruz, lehen honi buruz eitzen eben bakarrik biktimek berba, da gehienek kasu handirik ez genien egiten, baina batzutan berba ere ez zuten egiten, eta ez genuen ezagutu ere egiten. Eta ondino horre ez dabe aitortzen, lotxa baten dilako, da nik Maiterek esan dauenarekin erabat ados nago, indarkeria dela, da egoera guztiz lotxagarria dela, eta jirean ipini behar direla, dagozan kasu guztiak. Bai, hori egi izanik baino, nik badaukate lagun bat epaitegi batean lan egiten duena, eta aspaldi hauet, baino aspaldi askotan esaten du, gaur oso berandu irten naiz, eukidulako azkenengo momentuan bortizkeri matxista kasu bat. Eta atzo adibidez, ordu 3 irten behar zuen pertsonak lanetik 7 irten zuen. Horrek esan nahi du, nahi dut esan, gainezka daude. Gainezka daude eta horrek esan nahi du zeo zer. Ez bakarrik behar dala baget, baina nahi du esan, ez dakiz zergatik gertatzen ari dan, baina bortizkeri matxista kasu asko egoten ari dira eta igotzen ari da gainera. Eta hori ere bai azpimarratzekoa da. Eta hala ere, Aizebergaren muturra baino ez omen da ikusten ari garena. Errepikatu digute azken egunetan behin baina gehiagotan, Joseba? Nik ez dakit gehiago dauden edo gehiago azala eratzen diren, baina gizarte gaixotasun baten isla iruditzen zaitez, besterik gabe. Adrian?
oso gai serioa da niretzat eta kriteriorik ez dakon gai baten eta horrelako serioa izanik nahiago dute. Ez horretan utzi. Adrian Zelaia Joseba Barandiaran miren Gorrotxategi Zigorrukiaga, Maite Iturri, eskerrik asko. Eskerrik asko gaur mai gainera ekarri ditugun gai horiei hartz ezberdinak aurkitzeagatik eta beste ikuspuntu batetik ere aztertzeagatik. Jaun Andreok eskerrak zuei ere, mila esker gurekin izateagatik. Bihar arratsaldeko 4:04 egunero bezala egunak eman dituen nagusinak azpimarratzeko prest izango gaituzue. Zuen zain egongo gara.